Plan hau dokumentu bat baino askoz gehiago da. Oraindik ere berdintasunean oinarrituak ez dauden egiturak eraldatzeko, ekintza eta erantzunetatik eta entzunetik abiatuta borondate politikoarekin bat eraikitako plana da. Plan berri hau gure erantzuna da eta gogoratzen digu berdintasuna ez dela helmuga bat, etengabe landu beharreko esparru bat baizik. Ez dago aurrerapen kolektiborik berdintasunik gabe. Ez dago justiziarik genero ikuspegirik gabe. Ez da komunitate kohesionaturik lortuko ez bagara gai gure artean zaintzeko, inklusiboak izateko eta arazoak konpontzeko. Agenda feminista honekin dudan konpromiso pertsonal eta politikoa berretsi nahi dut gaur. Berdintasuna ez da soilik legezko printzipio bat, helburu etiko bat da. Gobernatzeko, planifikatzeko, komunikatzeko, hezteko eta bizimodu bat da. 5. berdintasun plana, getxo berdinzaleagoa, zaintzaileagoa eta bidezkoagoa eraikitzeko tresna bat da. Gobernu onaren alde egiten dugu, genero ikuspegiduna, emakumeen ahalduntzearen aldekoa eta indarkeria matxistarik gabeko hiri baten aldeko apustua egiten duena. Plan honek, udal langilean prestakuntza, genero ikuspegia duten aurrekontuak eta kalteberatasun egoeran dauden emakumeentzako laguntzak jasotzen ditu. Baita, gurari etxea gune feminista gisa sustatzea eta erantzunkidetasun publikorantz aurrera egitea ere, doako aurreskolarekin, belaunaldien arteko zentroarekin eta mendeko pertsonentzako arreta plaza gehiago bezalako baliabide berriekin.